Bai, zuek, bai. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, oso pozik gaude gaur hemen Astigarragan egoteaz. Lehenik eta behin eskerrak ematea, Astigarragako kidei ere, espazio hau eskaintzeagatik eta bereziki egiten duten lan guztiagatik. Oraintxe, nire ostean, aurkezpenik behar ez duten bi pertsonek hitz egingo dute, lehenik Agurtzane Solabarrietak eta ostean Aizpeao eta Egik. Bereiek dira Usurbilgo eta Oreretako alkateak, eta esaten izan ustut, aurkezpenik ez dutela behar, baina agian bai aprobetxatu nahi dut, bereiek nola ezagutu nituen kontatzeko, zen uste dut lotura handia duela gaurko egunarekin. Euskal Herria Bildu, gu hirurok Euskal Herria Bildun egon, baina lehenago ezagutu nituen. Agurtzaneren kasuan, ez da gogoratuko duen, nire institutora etorri zen, elkarrizketa bat egitera, eta nire alarde parekidearen coming out egin nuen berrian, alarde parekidearen alde nengoela esaten, noski, eta hor sortu zuen eztabaida bat, parekidearen alde geundenon eta gure parte hartzea onartzen ez duten beste batzuen artean, baina, gordeta daukat, albiste hori. Eta Aizpea ezagutu nuen Irunen, gu Bilgune Feministan genbiltzan emakume etxea sortzeko prozesuan, duela urte batzuk dira jada horrenak ere, eta Aizpeak prozesu horretan fasiltatzaile lan egiten zuen. Orduan biak feminismorekin oso lotutako gauzetan ezagutu ditut, biak horretan arituak izan dira, eta ez da kasualitatea gaur hemen biltzen garen askok seguru ere elkar ezagutu genuen momentuetan feminismo erdigunean egon izanaren arrazoia seguru bazegoela. Orduan, asko pozten nau Euskal Herria Bilduko emakume feministekin elkartzeko aukera daukagulako, asko pozten nau bi emakume hauekin oholtza partekatzeagatik eta zuekin guztiekin egoteagatik, beraz, zuzenen berei pasatuko diet hitza. Arratsaldeon guztiei. Atxaldeon, eta eskerrik asko benetan, plaza honetan eta gune honetan parte hartzeko eta egiten ari garenaren berri emateko aukera eman diguzuelako. Oianak edo Gurutzek hotxe egin zigun, gune honetan Usurbilen zaintzaren inguruan martxan daukagun egitasmoaren berri eman ezan. Eta, pixkate, hoxe da prestatu detena. Justu aste honetan, Oianak garan, indezu hona izen iritzi artikulo bat, eta bertan aipatzen zenun bezala, COVID-ak inoiz ezagutu gabeko osasun krisi latza eragiteaz gainera, askotan esan izan dugu, azpimarratu izan dugu sistema bera biluztu duela, sistemaren aldamio ezkutuak, sistema honen egiturazko akatsak, zelofanak, edota usteen hauskortasuna azalera atera dituela, baina era berean, eta horren kontrakarrean, jendearen arteko elkartasun uholdea ere eragin du ez. Ikusi dugu injustizia sozialari erantzuteko egiturak sortu direla han eta hemen, publikoaren eta lankidetza komunalaren artean sortu dira lankidetzarako eremuak, eta nik uste ere, eta agian garrantzitsuena, bestelako gizarte bat pentsatzeko eta eraikitzen hasteko diskurtsoak ere areagotu direla, ez? Eta hala, eztabaida publikoan, zaintza ereduak hartu du erabateko zentraltasuna, ezinbestean eta zorionez, esango nuke, urte luzez mugimendu feministak erdigunera ekarritako eztabaidan hain zuzen ere. Izan ere, garai hauetan, inoiz baino gehiago ikusi dugu zaintza eta elkar zaintzaren garrantzia, ikusi dugu zaintzak direla gainerako guztia, gelditu den bitartean gelditu ezin izan den hori, eta ikusi dugu zaintza lanak ezinbestekoa direla bizitzaren sostengurako. Eta nik uste garrantzitsuena ikusi dugu guztiok ere zaurgarriak garela, pertsona interdependienteak garela, eta denok dugula eta behar dugula zainduak izan gure bizitza osoan zehar, eta bere zaintza ez dela soilik gaixotzen garenean edo gure bizitzaren hastapenean edo eta bukaeran behar dugun zerbait. Eta beraz zaintzak
Gaitz honek begien aurrera ekarri du gure kalte beratasuna, baina egia da ere adinekoak eta zaintza behar duten personak are gehiago zokoratu dituela, denak bat eta berdinak bailiran, denak ahul eta menpeko, zer nahi duten eta zer behar duten esateko gauza ez balira bezala, ez? Eta guk aldiz argi dugu, babes gehigarria behar izateak ez duela esan nahi pertsona horiek babesgabe direnik edota erabaki ezin dutenik. Eta beraz, bistan da, 21. mendeko gizarte honek duen erronka nagusietako badela zaintza, eta horrenbestez politika publiko feminista ausartak behar ditugula, eta zaintza publiko komunitario berri baterantzko bidea egiten hasi behar degula ezinbestean. Eta bide horretan gure aletxoa jarri nahi dugu Usurbilen, eta Usurbildik, eta bokazio horrekin jarri ginen lanean zaintza ekosistema berri bat eraikitzeko, eta horretarako estrategia oso bat diseinatuz. Estrategia horrek geroz eta zarragoa den gizarte honetan, sartzen ari den gizarte honetan, zaintza beharrak denboran geroz eta gehiago ugarituko diren honetan, gizarte egiturak, familia egiturak aldatzen ari diren honetan, estrategia horren helburua eta testuinguru horretan hain zuzen ere da, iraupen luzeko zaintzketen sostengarritasuna bermatuko duen tokiko ekosistema bat osatzea da helburua, lurralderatua, Usurbilen errotua, oinarri komunitarioa duena, eta batez ere zaintza beharra duten personen nahiak eta desioak erdigunean jartzeko bokazioa duena. Eta ondorioz, etxeetara begira dagoena, edo etxeetan bezalako alternatibak edo ekipamenduak eraiki eta bideratu nahi dituenak, ez? Eta injustu, Usurbilen baditugu bi ekipamendu martxan edo eraikitzen norabide horretan alde batetik, Txirikorda, Belaunaldi arteko etxebizitza komunitarioa, edo Matia Institutua Usurbilen eraikitzen ari den zaintzadunen etxebizitzen auzune berria eta auzune berritzailea. Eta etxeetara begira degunean, esaten degunean zergaitik etxeetara begira, badagoelako evidentzia bat eta da zaintza behar duten personen gehiengo handi batek esaten duela zaintza behar izan da ere bere etxean, zaindua izan nahi duela eta beraz bere etxean bizitzen jarraitu nahi duela. Eta hori horrela bada, ez, zer egin dezakegu personen nahiak bete ahal izateko, zer behar dugun horretarako, zer paper joka dezaken komunitateak horretan, eta zaintza behar duen persona etxean bizitzen jarraitu ezin badu, zer egin persona hori bere etxean bezala sentidadin bermatzeko, ez. Eta injustu galdera horiei modu kolektiboan erantzun behar geniela garbi izan dugu hasieratik Usurbilen, eta beraz tokiko ekosistema horren eraikuntza kolektiboa izan behar zuela, behitik gora eraikitakoa izan behar zuela, eta batez ere erakundeak, sektoreak eta komunitateak elkarrekin eraikitakoa izan behar zuela. Eta premisa horretatik hain justu planteatu genuen parte hartze prozesu zabal eta anitz bat martxan jartzea. Zaintzaren arloari ikuspegi integraletik begiratu diogu hasieratik, eta begirada ertz erpin guztiak barne biltzen ditu gaur egun martxan daukagun prozesuak. Prozesu horretan parte hartzen ari dira, herrian zaintza zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresetako ordezkariak, zaintzaile profesionalak, gure herriko zerbitzu ezberdinetan lanean ari diren herrikideak edota Usurbildik kanpo arlo honetan, sektore honetan lanean ari diren pertsonak, etxeetan zaintza lanetan ari diren langilean, gehienak ere emakume migratzaileak, familiarrak, nola baite, menpekotasunen bat duten seniden zaintzaren ardura duten senide horiek, nola ez zaintza behar duten herrikideak, komunitatearen ordezkariak, mugimendu feminista, eta baita ere beste erakundeetako ordezkariak, Osakidetza, edota Gipuzkoako Foru Aldundiak kasu. Eta zertan gauden momentu honetan, berriki bukatu dugu parte hartze prozesu honen lehen fasea deitu dioguna,
parte hartze prozesu honen motorra talde eragile bat izan da, eta talde eragile horretan parte hartu dute hain justu baleno aipatu ditudan guzti horietako ordezkarik, eta maiatzetik ona hausnartu dugu, zaintzaren inguruko hausnarketa zabala egin dugu, zer den zaintza, nola zainduak izan nahi dugun, nola zaindu nahi dugun, horretarako gaur egun usurbilen ditugun zerbitzuen inguruko mapaketa bat, diagnostiko bat ere egin dugu, eta irudikatu dugu ere zer den zaintza ekosistema bat. Marraztu dugu zer den usurbilgo zaintza ekosistema bat. Eta hor, hainbat gako eta ertz asko ditu gai honek, baina pixkanaka batzuk aipatzarren eduki hauek azaleratu dira eta jarri ditugu mahai gainean. Lehen ere esan dut, gakoa dela pertsonaren nahia eta desioetan oinarritzea, batez ere zaintza behar duten pertsonaren bizi proiektuetan hausturarik ez eragiteko, eta horretarako ezinbestekoa da zaintzak ikuspegi integraletik eta zerbitzuen integraltasunetik eskaintzea, pertsona bakoitzaren beharretara egokitutako ibilbideak osatu ahal izateko, lotura afektibotik zaintzen dutenen zaintza, begirada feminista eta antiarrazista barnebiltzea ere, izan ere zaintzen ekosistema berri bat eraiki nahi badugu, ezin dugu herrikideak ditugun pertsona migratu eta arrazializatuen eskubideen kaltetan egin, eta horretan guk premisa edo abia puntua argia daukagu eta da guztiok dugula zainduak izateko eskubidea, baino ez ordea beste pertsona batzuen eskubideen kaltetan. Eta beraz, ezinbestean zaintza lanak antolatu eta demokratizatu nahi baditugu, horiek ez dutela ez generoa, arraza edo jatorria edo klase aldagaiek zeharkatu behar. Beste gako bat zaintzale profesionalen lanbaldintza duinak bermatzea, erantzunkidetasuna, komunitate osoaren implikazioa, eragileen arteko koordinazioa eta aliantzak jostea, edo erakundeen konpetentzi esiak gainditzea. Orain, parte hartze prozesuaren bigarren fasean sartzera goaz, eta fase honetan hain justu, lehen fasean adostu dugun zaintza ekosistema oinarri, egungo eredua zertan eraldatu behar dugun zehaztu, eta ekosistema berri horren edo eraldaketaren implementaziorako bide horria prestatzera goaz. Hemen egitekoak ugariak dira, ezin dira denak aldi berean gauzatu, eta eraldaketa hau arian gauzatu beharko dugu. Eta horretan guk, lau lehentasun jarri ditugu zertan sakondutan nondik hasi eraldaketa zehazterakoan. Zerbitzuaren alorretik etxez-etxeko zerbitzuaren eraldaketa abiatu nahi dugu, baita oinarrizko gizarte zerbitzuen eraldaketa, zaintza komunitarioa zehaztu nahi dugu, eta hiru eta guretzat ere oso importantea ebaluazioa. Edozein aldaketa edo eraldaketa benetan sustraitu nahi badugu, benetan atzera bueltari gabekoa bihurtu nahi badugu, guretzako oso importantea da ebaluatzea, eta kasu honetan ere, egiten ari garen prozesuaren eta gerora etorriko den eraldaketa ebaluatzeko mekanismoak ere jarri nahi ditugu, ulertuz zaintza eredu berri batek nola eragin dezakeen zaintza behar duen personengan, zaintzen duten personengan, edo baita ere ekosistema horretan implikatuta dauden personengan. Askotan ebaluazioak termino ekonomikoetan egiten dira, baina gure ustez importantea da ebaluazio hori ikustea zaintza eredu horrek nola eragiten duen personaren bizikalidadean, personaren ongi izatean, eta horrek emango dizkigu pistak ikusteko ondo goazen eta benetan ondo goazen edo ez. Amaitzeko, porque uste luzatu inaizela. Bakarrikan ideia bat aipatu nahi dut. Ni uste Usurbilen beste hainbat herrietan bezala, arlo honi dagokionez urraunditan murgilduta gaude, lokatzetan nolabait esateko, eta garbi daukat nik behintzat ereduaren eraldaketa erabatekoa izango bada, ezinbestekoa dela, arlo honetan zerresana, eskumena, deitu nahi den bezala, baina daukagun erakunde guztiok norabide berean arraun egitea estrategia integral eta oso baten baitan, trantsiziorako herri akordioa lortzea, guztiok ere zaintza eredu berria zari ganean lengoaia beraz
eta berean hitz egitea, kohesionatuta aritzea, agendak sinkronizatzea, eta batez ere udaloi babes juridikoa eskaintzea. Udalokin lankidetza markoak eratzea eta nagusiki udalak diruz eta baliabidez laguntzea tokikoa izango bada zaintza eredu berriaren zutarri nagusia. Eskerrik asko. Bueno, arratsalde on guztioi, nire partetik ere, egia esan aste honetan zehar, martxoan 8 dela eta hainbat hitzordu eder izaten ari gara, beste aste batzuetan baina gehiago. Eta, indar berritzen duten horrelako saio, normalean baino gehiago edukitzen ari gara, ez da. Gaurkoak ere alakoxea da, eta nire aldetik plazer bat da, bai zuen guztian aurrean egotea, zuek guztiekin egotea, eta nirekin hemen oholtza gainean dauden emakumeen alboan egotea. Aste honetan justu egon naizen ekitaldi horietako batean, ardura instituzional desberdinak edukitako emakumeek nabarmentzen zuten zein garrantzitsua den emakumeok gure organizazioetan ardura organikoak edukitzea. Aipatzen zuten egiazko boterea hor dagoela, eta emakumeok instituzioetan gero eta presentzia handiagoa izan arren, besteak beste kuotak direla eta gizonek jarri eta kendu egiten gaituztela. Eta haietako batek esaten zuen gainera, gizonezkoek badirudiela sustraiak botatzen dituztela. Alegia, emakumeek ez bezala gizonezkoek politika egintzan iraun egiten dutela. Lehen afirmazioarekin lotuta, uste dut idazkaritza feminista edukitzea berme organizatibo handia dela, eta harro egoteko modukoa dela, bai idazkaritza bera edukitzea, baita bertatik egiten ari den lana ere. Eta sustraiak botatzeari dagokionez, uste dut guk beste buelta bat eman behar diogula baieztapen horri. Iraun, ez dute zertan emakume jakinek iraun elkarri erreleboa edo lekukoa emandako emakumeek egin behar dute edo egin behar dugu, eta sustraitu edo iraun feminismotik eraikitako organizazioek eta feminismotik eraikitako udalgintzak eta instituziogintzak egin behar dute. Horrek garamatza, pertsonalismoen gainean eraikitako lidergoetatik, sistema gisa ulertu eta eraikitako printzipio eta lan egiteko moduetara, finean gobernantza ulertzeko modu zehatz eta jakinetara, eta horretan ari gara. Baina bai, egia da, ez dago politika feministarik, erabakitzeko guneetan emakumerik ez badago, erabakitzeko ahalmenik ez badugu, eta zalantzarik gabe hortik hasi beharra dago presentzia bermatzetik. Nire herrian, errenterian emakumeen premia eta beharrei modu espezifikoan erantzuteko lehen programa 1983 urtean jarri zen martxan. Orduan, gizarte zerbitzuetako arduraduna zen eta gobernu taldeko kide bakarra zen emakumearen aldetik. Eta 25 urte pasa behar izan ziren, baina gaur egungo berdintasun politiken azitzat jo daitekeen prozesua ere, emakume batek jarri zuen martxan 2008 urtean. Prozesu hura, 2008an abiatu genuena parte hartzeko prozesu zabal bat izan zen, gure herrian berdintasunaren inguruko lehen diagnostikoa egin eta lehen berdintasun plana zehazteko balio izan zuena. Urteetan egin eta erantzun gabeko aldarrikapenek eragindako mesfidantzaz begiratu zioten batzuk prozesuari eta arrazoirik ez zuten falta. Eta zortez, itxaropena galdua ez zutenak ere baziren, eta horra hasi zen haien konplizitatearekin gaur daukagunaren azitzat jo dezakegun prozesua. Urtebete eskaini zitzaion, diagnostikoa osatu eta plana definitzeko prozesu zabal bat egiteari, eta prozesu luze horrek balio izan zuen elkar ezagutzeko, berdintasunak desberdintasun, edo desberdintasunak desberdintasun, konfiantzazko harremanak eraikitzeko, oinarri sendoa jarriko zuten eztabaidak egiteko eta egin beharreko bidearen hortzimuga marrazteko. Diseinatu zen planaren kudeaketari begira, hasieratik planteatu zen hiru tresna garrantzitsu behar zirela, batetik berdintasunerako udal aurrekontua, bestetik arlo propioa, teknikariz eta politikariz hornitua, eta berdintasunerako politikak zehazteko udalaren
eta antolatutako zein antolatu gabeko feministen lan eremu partekatua. Diagnostikoa egin eta berdintasun plana zehazteko prozesuaren ondoren beraz, bigarren prozesu garrantzitsua berdintasunerako politikak zehazteko lan eremu partekatua definitzearena izan zen hain justu, eta prozesu horrek beste urtebete eskatu zuen. Prozesu horren bidez, gaur berdintasunerako aholku kontseilua denaren oinarriak finkatu genituen, bokazio argi batekin. Berdintasunerako politika publikoak, udalak eta feministek batera sortzeko eta erabakitzeko lekua izatea. Lehen bi prozesu garrantzitsu horietatik abiatuta, bi zutabe garrantzitsu horiek eraikita, iritsi gara gaur egun duguna eraikitzeko oinarriak jartzera, berdintasunerako arlo kontsolidatu bat, urtez urte sendotzen doan udal aurrekontu bat, jabekuntza eskola bat, herrian erreferentziazkoa den emakumeen etxea, 100 emakumeek definitzen lagundu zutena, eta gaur egun emakumeekin beraiekin, erabiltzaileekin beraiekin kudeatzen duguna, eta lanketei eta politika publikoei dagokienez, agenda politiko berri bat edo berritu bat, urrenkerak aldarazi dituena. Lehen berdintasun planean justu asmoen mapan jartzera iritsi ginen gai haiek, gaur udal estrategia bihurtu ditugu. Eta estrategia berezituak ditugu, indarkeria matxistaren esparruan, zaintza lanen antolaketaren inguruan, eta gaur agortzaneren azalpena ere, argigarria izan da, sexu eta genero dibertsitatea ikusarazi, eta eskubidez, besteari dagokionez ere politika espezifikoak ditugu. Eta politika espezifiko ezarago, modu transbertsalean, genero ikuspegidun estrategiak lantzen eta garatzen ari gara, bai kirolaren esparruan, bai hiri antolaketarenean edo politika fiskalean. Asko itxaron behar izan da, baina denbora gutxian asko egin da. Urrats sendoak eman dira eta batez ere asko ikasi dugu. Ikasi dugu municipalismo eraldatzaileari asko eman diezaiokegula. Ikasi dugu agendan eragiteko gaitasuna dugula eta agendan eragiten dugunean pertsonen eskubideak bermatu eta bizi baldintzak hobetzen direla. Ikasi dugu egiteko moduak eta lidergoak eraldatzen, gobernatzeko beste modu bat eraikitzen, ekarpena egin dezakegula. Harremanak beste modu batera eraikiz. Gauden posizioan gaudelako daukagun boterea, herritarrekin partekatuz, gobernantza erabat alda dezakegula. Eta ikasi dugu baita, gobernatzeko modua eraldatuz, erakundeak eta erakundeen inguruan dagoen ideia alda dezakegula. Udalaren eta komunitatearen arteko elkarlana artikulatuz eta koordinatuz, zaurgarrien direnen bizi baldintzetan eragiteko gure ahalmena biderka dezakegula. Ziurgabetasuna hain handia den garaiotan, ziurtasunak eskainiko dituzten erakundeak gobernatzeko gai garela. Eta hau guztia ikasi duguna izan da. Ikasi duguna feminismotik. Ikasi dugu bidelagun izan ditugun feministen gandik. Ikasi dugu bidea zabaldu digutenen gandik. Eta ikasi dugu elkarren gandik. Eta eraldatzen jarraitzeko, ezinbestekoa zaigu ikasten jarraitzea, mugimenduan egotea, eta ziur naiz gaurko saioarekin ere eragingo diogula, beste buelta erdi bat gutxienez feminismoaren eta eraldaketaren gurpilari. Beraz, eskerrik asko. Bueno, arratsaldeon berriz ere, berriro diot, ilusio handia egiten edo eragiten dit neri behintzat, zuekin guztiekin egotea, hitzartze hauek entzutea, ari gara, asko egiten ari gara, eta uste dut gaur ere hori ospatzekoa dela. Egiteko daukaguna ere bai, horretara etorri gara, elkarrekin emakumeon gunea osatzen jarraitzera, indartzen jarraitzera, baina daukaguna ere ospatzera eta elkarrekin gaudela ospatzera. Eta nik oraindik gogoan dut, ezagitzuetako asko ere, han egon zineten 2018an Bilboko Laboltxan ez, aurrekoan gainori esan Bilborroken, emakumeon gunea aurkeztu genuela, kristonotza pasatu genuela, elurteak zeudela hor errepidean, baina hor elkartu ginela, Euskal Herria Bilduko emakumeak gune bat genuela ospatzeko, eta hotz guzti horren aurrean goxotasun ikaragarriarekin, heldu geniola momentuari. Eta orain,
gune hori nazionala izateaz gain, herrialdeka antolatzeko lanean ari gara, eta saretzeak, elkarrekin egoteak duen balio politikoaz jabetuta gaudelako egiten dugu hori. Baina baita, elkar zaintzeko duen potentziala izugarria dela dakigulako. Eta gainera, geroz eta gehiago, geroz eta gertuago eta geroz eta indartsuago izango garelako. Eta esaten nizuen, pausu ikaragarriak eman ditugu azken 4 urte hauetan, gune bat eraiki genuen, gune hori zabaltzeko lanean ari gara, baina horretaz gain Euskal Herria Bilduren egoeraren gaineko diagnostiko potente bat egin genuen. Eta horretan oinarrituta plan feminista bat osatu dugu. Plan horrek helburu dugun antolakunde feminista eraikitzeko tresna garrantzitsu bilakatu da. Barrura begirako 3 ildo garrantzitsurekin. Pertsonak zainduko dituen antolakunde bilakatzea, partaidetza parekidea egotea eta indarkeria matxistarik gabeko erakundea bilakatzea. Oso argi ditugulako 2 kontu. Jendarte patriarkal batean bizi garela eta horretan hor lanean ari den antolakundea garela, antolakunde mistoa gainera. Eta gure buruei begiratzea ezinbestekoa da. Ditugun ohiturak, egiteko moduak, egituraketek, sistema horren ondorio direlako. Orduan, konpromiso argiz horri buelta emateko lanean ari gara, baina ez gaitezen inozoak izan, egiteko asko daukagu oraindik. Eta bigarren ideia da, barne mailako lanketeetatik etorriko direla, kanpoko aldaketak ere bai. Nahi dugun esan dezakegulako, nahi ditugun aldarrikapen politikoak egin, baina horiek gure barnean eraldatzeko konpromisori gabe ezerezean geratuko dira. Eta plan honek ere badu, kanpora begirako hildo bat, Euskal Herria Bilduren jarduera politiko guztia, ikuspegi feministaz blaitzeko asmoa duena. Zeren gu ez gara eskinatxoarekin konformatuko. Jardun politiko orotan ikuspegi feminista egotea ezinbestekoa da. Ez delako soilik jendartearen erdia osatzen dugulako edo are gehiago, Nancy Fraserrek dioen moduan 89% garelako. Feminismoa generoz haratago sistema kapitalista eta patriarkalaren oinarriak deusestatzera datorren praktika politikoa delako. Eta honetaz gain, barne mailako protokolo bat ere sortu dugu. Erakunde barruan ematen diren indarkeria kasuak identifikatu eta hauei aurre egiteko mekanismoak ezartzeko. Ikuspegi punitibistak alde batera utzita edo hortik haratago, eraldaketa politiko eta soziala oinarri duen protokoloa. Erasua pairatu duen emakumea, erdigunean kokatuko duena eta komunitatearekin batera lantresna izango dena. Momentu hauetan Euskal Herria Bildun barruan hau aplikatu dezaketen pertsonekin formakuntza saioak egiten ari gara eta berehala kide guztian esku jarriko dugun materialak osatzen gabiltza. Horretaz guztiaz gain, nabarmenduko nuke udalgintza feministan egunero egiten ari garen lana. Askotan hitz politez haratago gure eguneroko praktikei begiratzea ezinbestekoa delako eta ez da kasualitatea gaur 2 alkate feminista gonbidatu izana, 2 praktika politiko feminista gonbidatu izana eta beraz eskerrak eman dizkiet berriro ere Aizpea eta Agurtzaneri egiten duten lanagatik eta erakunde hau feminista bilakatzeko ere egunerokoan egiten ari diren lanagatik. Mila esker, txalo bat, beraiei berriro ere. Eta esaten ari ginen bezala, honi guztiari, aurreko guzti horri heltzeko, idazkaritza feminista indartu batekin ari gara lanean. Talde ederra jarri dugu martxan, egunerokotasunari heltzeko, talde txikitxoago bat, proiektu politiko feminista ezaugarritzeko eta aurrera begirako hausnarketa lasaiak egiteko talde zabalago bat. Beraz, zuen baimenarekin, talde eder hori koordinatzeko aukera dudan arren, haiei guztiei igotzeko eskaera egingo diet elkarrekin osatzen dugulako Euskal Herria Bilduren idazkaritza feminista.
Oso argi dugu, egiteko moduek esateko duguna elikatzen dutela. Eta guk, elkarlanean, elkar entzuten, elkar aitortzen, eta ezberdinen arteko elkargunetan sinisten dugu, eta horrela ari gara eraikitzen espazionen lan egiteko modua. Oso eskertua nago denek, haien instituzioan, egituran, udalean duten ardura garrantzitsuaz gain, espazio honetan haien jakintza eta gogoa jartzeko egin duten apustua. Eta hortik eratortzen den guztia gure eguneroko praktikara, gune honetara ekartzeko eta osatzeko konpromiso osoa dugu. Onaino heldu gara ere, beste hainbatek bidea zabaldu zutelako, zirrikituak ireki zituztelako, aliantzak eraiki zituztelako. Eta amesten dut, etorriko diren Euskal Herria Bilduko kideei, hemen gaudenok ere erakunde feministago bat usteko ongarria izango garela. Eta gaurkoan, esker berezia eman nahi diot ere bai, hemen nire alboan dagoen Monikari, aipatu dugun plan guztia, protokolo guzti horren idazketa lan isilean atzeko lanean, izugarrizko lana egin duelako, eta hori guztia baldin badaukagu besteak beste beragatik izan delako. Feminismoa, esaten genuen, praktika politikoaren erdigunean jartzeko konpromisoa negoziezina da. Eraldaketa sozialean, justizia sozialean, pertsona guztien eskubideak erdigunean kokatuko dituen herri bat osatu nahi badugu, feminista izango dela esaten laburbildu dezakegulako. Hori delako nazio feminista. Bere herritarrak eta haien eskubideak erdigunean kokatuko dituen sistema, kapitalaren eta patriarkatuaren mesedetan jartzen dituen sistemaren aurrean. Momentu hauetan, justizia sozialaz eta herri askez ari garela, ezin dugu Ukrainiara begiratu gabe egon. Eta gaurko egunean bereziki emakume ukrainiarrak gogoan izan nahiko nituzke. Kazetari feministek argi esaten ziguten, inbasionen hasieratik emakumeak dagoneko gizonen botin bilakatzen ari zirela, salerosketa sareetan sartuz, gerra bortxaketekin. Kapitalismoaren, patriarkatuaren eta gerraren ilunena bizitzea tokatzen ari zaien guzti horiei gure elkartasun xamurrena bidali nahi diegu. Eta horren aurrean, sarbide irekiak behar ditugula, paperak guztientzat eta migrazio bide seguruak. Ukrainiako herritarrentzat, baina baita LGTBI fobiatik ies, Errusiatik atera direnentzat, ablazioetatik, Somaliatik iesi egin dutenentzat, Tanzaniatik sorginkeriaz akusatzen dituztenentzat, Poloniatik abortatzera datozenei, Hondurasetik lurra defendatzeagatik mehatxatuta daudenei. Gu ez garelako lehen eta bigarren mailako migrazio eta errefuxiatu ez hitz egiten duten horiek. Batentzako nahi duguna, bestearentzako nahi dugulako. Guretzako nahi duguna, besteentzako nahi dugulako. Eta faxismoak egoera honetan bere diskurtso arrazista elikatzen baliatzen ari dela jakinda, ozen eta argi diogu, gerrari ez, burujabetza herrientzat eta ongi etorri errefuxiatuak. Gaur ere, ezin ditugu Guatemalako emakumeak eta LGTBI pertsonak ahaztu. Martxoaren 8an, kaleak hartzen ari ginen bitartean, abortu eskubidea eta pertsona homosexualen ezkontzak legez kanporatzen zituen familia lege retrogrado eta faxista bat onartu duelako hango gobernuak. Guatemalako aizpak ez zaituztegu bakarrik utziko. No estáis solas, hermanas. Eta haiengatik, gugatik, gure proiektua Euskal Herrian bizi den pertsona oro barne bilduko duen proiektua da. Amesten dugun herriak, herritar guztiak zainduko dituen herria izatea da. Zaintzaren aldarrikapena erdigunean egonda pasaden martxoaren 8an. Emakumeok prekarietatera bideratu nahi gaituen sistema familiarista eta merkantilistaren aurrean, badakigu kalitatezko zaintza zerbitzu publikoak aldarrikatu eta borrokatu behar ditugulako. Gipuzkoako aldundian gobernuan ginela esaten genuena eta martxan jarri genuen eredua udal guztietara bideratzen ari gara, entzun berri dugun ereduak adibide.
Euskal Herrian pertsona guztiek zainduak izateko eskubidea dute, baina argi diogu, emakumeok erabakitzeko eskubidea dugu. Eta erabakitzeko aukerak, baliabideak, baldintzak behar dira. Eta hori da, azken urteetan dugun lan jardun argietako bat. Emakumeok sustengatzen dugun zaintza sistema patriarkal honek pobretzen gaituelako, prekarizatzen gaituelako eta indarkeria matxistarekin batera bigarren mailako herritar izatea bultzatzen jarraitzen duelako. Beraz, gaurkoan, konpromiso argi batekin atera nahi dugu hemendik. Zaintza sistema publiko komunitarioa erdigunean izango dituen politikak eraikitzeko, dagoena indartzeko eta elkarrekin osatzeko konpromiso argia dugu. Euskal Herria Bilduko komunitatea, herritarrekin, mugimendu feministarekin, instituzio ezberdinekin batera, iraultza feminista egiteragoaz. Usurbil, Orereta, Antxoain, Hernani, Galdakao, Araia, zuen testigu hartu eta nazio feminista lortu arte lanean jarraituko dugu. Hasi bezala amaitu nahi dut, eskerrik asko. Izan zirelako gara, bidea zabaldu ziguten guztiei esker beroenak. Zaretelako gara, Euskal Herria Bildu feminismoaren norabidean urrats sendoak ematen ari bada, zuengatik ere bada. Bakoitzak guretik konpromiso berdinaren baitan bidea egiten ari garelako, hortzimuga argi dugulako, eta izan zirelako, eta garelako bihar Euskal Nazio feminista. Gora borroka feminista, gora Euskal Herria Bildu feminista, eta gora Euskal Herri aske eta feminista. Gora!